Bai, eta Feliz, azken finean markak dira lehen sektoretikan gizarte osori eskaintzen zaizkion proposamen moduko batzuk dira, ez? Eta nola ikusten duzu, adibidez, orain sortu berri diren behi eta ahuntz eta ardi esneekin beste proposamen batzuk merkatuan, nola ikusten duzu Idiazabal Sor markaren kokagunea edo proposamena kontestu berri horretan? Bueno, lehenko eta behin garbi utzi beharra dago, gaur egungo ardilatzaren sektorea, dagoen moduan dagoela, orain dela 30 40 urte, beste batzuk asmatu zituztelako 3 sormarka. Uso irati, 40 urte pasatu ditu duela gutxi, erronkarik ere 40 urte pasatu ditu, eta Idiazabalek ere laizter izango ditu 40 urte. Orduan, haiek asmatu zuten sormarka hauek sortuz, eta sormarka hauek sortuz gainera Europako araudiaren arabera. Eta Europako araudia beteaz, marka publikoen araudia beteaz. Eta gaur egun daukaguna horri esker da. Eta ardilatza mantentzen da Europako araudia betetzen dugun marka publikoa garelako. Eta hori da aldarrikatzen duguna. Pentsatzen dugu gazta munduan diversifikazioa ona dela, Idiazabal, Erronkari eta beste sormarka batzuz aparte beste gazta batzuk beharrezkoak direla merkatuan, eta hori ez dugu asmatu, badira hainbat urte leku desberdinetan, guztiatik desberdinak egiten ari direla, ez, modu txiki baten, baina egiten ari dira. Kezkatzen gaitu, kasu honetan Eusko Jaurlaritzak eta hasiren bitartez sortzea marka publiko batzuk Europara komunikatuak izan ez direnak eta Europako araudia bete ez dutenak. Pentsatzen dugu bete beharko luketela, eta bueno, marka berri hoien eta gazta mota berri hauen sorrera Europan marka publiko diren heinean Europan komunikatu beharko luketela. Eskerrik asko, Feliz.